Hezkuntza, zientzia eta kulturarako nazio batuen erakundea, edo hobeto ezagutuko duzue UNESCO bezala, otsailaren 13an ezarri zuen, konkretuki 2012an, irratiaren nazioarteko eguna. Gu normalean moldatzen garen komunikabidea bada, hau da, hau podcast formatuan entzun arren gure helburu azkenean da irratia eta irratiko formatua eta irratiko hezkuntza erabiltzea eta esan genezake gure edabidea 100 urte bete dituela. Kontua da, aurten bat egin dutela alde batetik irratiaren nazioarteko eguna eta bestetik irratiak 100 urte bete dituela. Aurten UNESCOk hautatu duen leloa data hau ospatzeko izan da irratia mende bat informatzen, entretenitzen eta esten. Gure kasuan lehenengoa batez ere bigarrenean moldatzen gara hobeto, baina gea da irratia azken 100 urteetan importantea izan dela herrialde guztietan, sozietate guztietan eta hainbat momentutan historian zehar berriak edatzeko eta batez ere konstituzioan ere agertzen den eskubide bezala informazioa helarazteko herritar guztioi. Beraz, zorionak irratea 100 urte gehiagorako. Irratsaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu josareansear.eus webgunera. Eta erratiari buruz hitz egiten 100 urte ez daukana, baina horretan dago. Bueno, vale. A ver, Borja, ikusten duzu enredando, no todo egiten ditoda la aurkezpenak zarean zearen esen beste. Es que ya adjetiboak eta kalifikatzeko. El hombre bicentenario. Venga, ala. Bueno, Borja Hermosa, arratsaldeon. Beitu, programa hasi baino lehen argudio bat bota dut, ez dela posible pertsona batek bizitza oraindik biziriko oraindik balego 150 urte bete egingo zuela gaur, adibidez, bere urte betetzea izango balitz. Aida, Napoleon oraindik bizirik egongo balitz, bere 250. Urte hurren auspatuko zuen. Hori ez da posible. Ez da posible. Hau da, gehien bizi den pertsona, momentuz. Zuela, 120 urte horrelako zerbait, 130 piku. Bueno, ordu, momentuz. Esaten baduzu, norbaiten jaioa izan zela duela 150 urte, por ejemplo, ondo, baina esatea gaur 150 urte beteko zituela, eske sinezkoa da. Inoiz gertatu, baina horik ez du esan ez dela ezinezkoa. Ezinezkoa da orain, hau da, orain momentu honetan jaio den ume batek esaten badidazu 150 urte biziko duela, esango nizuke, pues
Puede ser, baietz, izaleike, bueno, baino... Edo, eunda amar urte daukan pertsona batek ezin du 40 urte gehiago bizi? Baina, ez, begira, duela... Ezin eskoa? Ez, Borja, duela 140 urte jaio den pertsona bat, bere bizitzen zehar, sufritu dituen egoerekin, batez ere osasun egoerekin, ezingo luke 140 urte bizi. Así te lo digo, así de claro. Orduan, irratiarekin... Medikuntzan zehar, zure programa biologiko medikoa. Algo dure, a ver, o sea, hau inventatu dute, eta ya, o sea, es dizut esan, es hau horrela esaguda, es, o sea, hori da nire teoria. Teoria hau esgaitu nahi baduzue, pues ya, hori beste gauza bat da, baina ni esaten dizuet, esetz, eta punto. Ahí está, o sea, me bukatzen da, está bien. En fin, irratiari buruz hitz egiten genbiltzan, gogoratzen duzu? Bai, horrelako zerbait, eta ba, suposatzen da teknologiari buruzko berria kontatu beharko ditugula momentu batean edo bestean. Jarraitu gurekin momentu batean etorriko direlako. Bai, 6 minutu era matzago eta teknologiari buruz ez dugu itzai. Bueno, irratiari buruz hitz egin dugu, egia da. Ez nizun galdetuko, ja, begira, zenbat urtetatik ezagutzen garen ez dizudala galdetuko zein den zure irrati esperientziaren pertsona edo programa edo momenturik bereziena, badakidarako zein den. Badakizulako. En fin, Borja Arbosa beti kirol irratiarekin egon da. Egia da, kirol irrati ona egiten ikusten duzunean, osea, zuzenean ikustea nola egiten den kirolesko irrati programa bat, baina luzea, osea, rollo carrusel deportivo, tiempo de juego, relakoak, nahiko kuriosa da, en fin, batez ere kasetari onak daudenean. Eta ni hori ikusi. Eta soinu teknikari onak. Soinu teknikari onak, baita normalean konexio asko kudeatu behar direlako, orain esain beste, baina gea da, ba, ni bere garaian Radio Euskadin egon nintzenean, basegoen Edu, ez dut gogaratzen bere abizena, baina bueno, Euskadi, Edu ditzen zen. Edu ditzen zen, eta Radio Euskadin jarraitzen du, eta berak egiten zuen, lau, bost, sei orduko programa gidoirik gabe. Dena memoriaz. Osea, bera kontrolatzen zuen noiztan, no seke, guztia memoriaz. Nola ditzen da mutil hau? Edu García. Edu García. Ja, egiten du gaueko kirol programa, baina, bueno, osea, quiero decir, beste irratietan badauz gidoi gehiago erabiltzen dituztenak, baina berez ere programa horiek entzutea eta ikustea nola egiten diren nahiko kuriosoa. Bueno, eta gidoia aipatzen baduzu, gu baita ere gidoi bat daukagu. Nire parte ere kontatu nahi nuen, ni badaukat ere nire momentuak eta nire memoriak irratiarekin. Bueno, batez ere hiru hilabete pasada nituela irrati profesional batean. Osondo. Adibidez, bai. Por ejemplo, ni bizi nuen irratian nola kontatzen zen eta esan zuenean ja disolbatzen zela. Aha. Hori izan zela 2018an, bai, 2018an, eta momentu horretan, ojo, nola jarri zen erredakzioa eta ze mugimendu zegoen, hor ni hor bekadun bezera nengoen ikusten ze gertatzen zen, hasi como la vaca mirando al tren, egia esan da, baina ni esan dezaket momentu hori bizi nuela kasetaritza enpresa batean. Eta kontatu zen, eta informatibo bereziak egin ziren, eta guztia. Osea, que... No, a ber, nork esan duen hori. Bueno, irratietan lan egiten dituzte guztia. Hori da. Ez nahi zain berezi, badakitu. En fin, bai, Borja, egia da, gidoia badaukagu, eta teknologiari buruz hitz egiten dugu programa honetan, bueno, normalean, sarreretan ez, dirudienez, baina gero, bai. Orduan, beti bezala, zu aukera badaukazu hemen esateko ze kontatu nahi duzun. Niretzat berri horrela
esanguratzuena izango litzateke Orange eta Másmóvileko fusioa, baina egia da berez, pues berri nahiko flojoa dela. Eta beste guztietan daukagu Euskadiko parlamentura egin den Eusko Legebiltzarrari barkatu eta Eusko Jaurlaritzari egin den zibererasoa, badaukagu baita kontatzeko datu babesei buruzko kontutxo bat, badaukagu, jo que se, ze gehiago. Europar Batasunaren berria. Ez que Europar Batasunaren berria, zer da Europar Batasuna? Hemen, egingo dugu baita ere, divulgazio pizka. Komunitate politiko bat, ogeita zazpi herrialde bere barruan dauzkana, claro, ni Europan azten, daugoena finkatuta. Barkatu, ni azten badut, esan ez, giza eskubideen Europako auzitegiak. Hau da Europar Batasuna? Ah, vale, ez hori ez da. Ez, hori ez da. Europar Batasuna. Vale, orduan. Hora, Europar Batasunaren berria da gidoiaren azkena hor dago eta apeli buruz baita ere hitz egiten du. Vale. Hori da Europar Batasunaren baina, berria. Gero, beste berri bat daukagu. Europan gertatu den gauza bat, baina ez da aukaser ikusirik Europar Batasunarekin zu aipatu duzuna. Baina baita ere beste berri bat daukagu, esaten duela datu bat, babesaren batzorde Europarra. Bai, datu babesaren batzorde Europarra uste dut bai. Hori da Europar Batasunaren berria edo? Hori da Europar Batasuna edo ez da Europar Batasuna? Bai, bai, uste dute. Vale, orduan, Europar Batasunaren sintonia jartzea nahi baduzu, onartuko duzu programa honetan, bi berri dauzkagula Europar Batasunari buruz. Bai, bai. Barkatu Borja, baino horrela da. Sartu nahi bat... Zergatik ez daukagu sintonia momentu honetan, ez dakit. Bueno, nahi... Kexa bat nahi dut. Hemen jarri, hau da, nola? Hau ezin ezko. Programa guztietan hitz egiten dugu Europar Batasunari buruz. Ez, baneukan baino faderra behan zegoen ez da entzun. Orain bai. Europar Batasunaren berria. Sarean zehar. Ez dakit gure ekoizle Maitea Mikel Carmona programa hau entzuten dabilen edo ez, baina Mikelek uste dut dakiela, eskatzen badiot ura behar dudala, Mikel ura behar dut, mesedez ekarri ura. Momentu batean baita ere... Ulertzen badu ondo eta ez badu ulertzen gero atea irekiko... Atea ireki dezaket ni eta ura bai, hartu. Hori baita. Eta subitartean nahi baduzu ba, berria kontatzen duzu. Ez, lasa, izu geratu hor. Baita ere da frogatzeko ea Mikelek badakien euskara eskatzen badiot ura, Mikel ura. Eta, eta ikusten ari den momentu honetan bai, bai. A ber, kontroletik, hau da, ez dago beste gauza bat egiten edo bai, ikusten. Baina grabaketa hau Twitchen emititzen ari dugu, orduan, printzipuz... Bai, bueno, suposatzen da baiet, baina agian ez dago guztiz entzuten zer esaten ari garen. En fin, eskubide digitalaren aldeko Europako 30 erakunde inguruk datu babesterako Europako batzordearen gana jodute lineako plataformen pribautasunagatik ordaintzea behartzen duen tarifaren aurka bozkatzera eskatzeko. Haiek ustea dutelako datuak babesteko erreglamendu orokorra urratzen duela horrelako sistema. Sistema hau ez da berria, Metak iazko azaroan publizitaterik gabeko arpidetza bat sartu zuen Facebooken eta Instagramen, arpidetza hori doako beste erabilera modalitate batekin bat batera egin zen, non erabiltzaileen jarraipenari eusten zaion publizitate helburuarekin. Erabaki honetan, horrela labur bilduz, ordaintzea edo onartzea ziren bi aukera. Metak bere sare sozialetan esarri duenetik, asko izan dira bere adibideari jarraitu dioten komunikabide eta beste zerbitzu digital batzuen webguneak eta erabiltzaileei nabigatzen doan jarraitzeko edo arakatu gabe edukiak eskuratzeko ordaintzeko aukera ematen dien pantaila bat erakusten dute. Adibidez, Inigo, Europa Press, justu argitaratu duzun berria, ni sartu naiz estekan eta esan du bai, bai, berria irakurtzeko onartu kukiak eta edo onbarkatu a ber, ordain du. Ia esango dizut gure webunea eta Euskadi Digitaleko webunea eta beste pare bat edo iru direla ja
hau egiten ez dituzten bakarrak, osea, orokorrean gainera aipatu nahi nuen ere aukera hau ezaguna egiten hasi dela Espainian ere datuak babesteko Espainiako agentziak jarri zuelako bere txosten, bere gida batean nola bete araudiaren kukien mobidarekin jarri zuen. Aukera bat jarri behar duzu kukiak baztertzeko ordainekoa edo ez izan leikela. Venga. Tókate los cojones. O sea, Espainiako erreguladoreak esaten du, pistak ematen ditu, esateko, bueno, zu, da, nahi baduzu erabiltzeari kobratu kukiak ez erabiltzeko. Por cierto, Google dela azkenean movida honen interesatu gehiena, esango nuke bere kukiekin egiten delako segmentazioa iragarkiak erakusteko. Bueno, bai, iragarkiak gero kontratatzen baitu zuai. Claro, enpresak kontratatzen dituzten iragarkiak erabiltzaileei erakusteko. Honi buruz, ja, pasa. Baina, del todo, o sea, berdin zaio goitik bera. Zergatik, Google daukalako hainbeste potere navegatzeleen sektorean erabaki duela, berak, honi buruz, ez duela ezer egingo, eta zuzenean hartuko duela erabiltzeleen bilaketak Google Chrometik berak segmentazio egiteko eta kukiak pues, ez hitzitzen badira edo ez, ja, berdin zaie. Guztiz, orduan, ni ja nago pixkat potrotaraino, balde batetik, webguneetan sartzea, eta ikustean rechazar y pagar por un euro. Eldiario.es, begira, izenak esango ditut, eldiario.es. Ez que berdin da, ni Europa Presen sartzen naiz, eta, egia da, eta el periódico, dela. El confidencial, el otro y el de la egia moto. Egia da, berdin dela, baina niri joditzen nauen konkretuki kasu bat da, eldiario.es eskerrekoak direla esaten dutela, eta... Bueno, eskerrekoak nahi duzun guztia, baina arpidetza bat daukate eta jaten dute egun guztietan. Baina gauza bat da, Borja barkatu, baina gauza bat da, arpidetza izatea eta esatea, bueno, gure produktua balorea dauka, eta balore daukanez ordaindu mesedes produktu hori konsumitzeko, vale? Hori gauza bat da, osea, hor balioan sartzen duzu dirua, vale? Edo produktuaren balioa prezio batean biakatzen duzu, vale? Baina eske ja sartu gara pribautasunak balio bat daukala eta ordaindu behar dugula eskubide batet, eske. Bueno, a ver, hemen eztabaida, hemen eztabaida bat hasi dezakegu. Bueno, eztabaida bi agian, baina hasiko naiz puntutik puntura. Lehenengo eztabaida negozio modeloa, kasu honetan kazetaritza daukan negozioa modeloarekin doa. Kazetaritzaren negozio modeloan betidanik edo iaia betidanik egonda publizitatea. Hau da, kate telebistan edo irratian edo egunkarietan, nahi desun lekuan, naiz eta egunkariak prezio bat izatea, bueno, doainezkoak egon dira, baina egunkariak normalean daukate prezio. Paperean normalean dituzu, irratiak normalean ez dute inoiz edo nik ez dut inoiz edo ia inoiz entzun irrati bat entzutengatik arpidetza bat ordaintzea. Arpidetzako irratia. Luxuzko podcast alde batera utzita, baina irratia entzuteagatik badaude, baina irratia FM edo AM irratia. Es que irratiko emisio, a ver, kodifikatu aldituz irratiko emisioak, Canal Plus ekin bezela egiten zena. Eta telebistarekin dakigunez, batzuk doainezkoak eta beste batzuk ordainezkoak, baina hala ere, iaia guztiak minimo bat jartzen dute. Espainiako telebista publizitatea kendu zuena, baina gutxienez ematen dizu bere gauzen publizitatea edo kultural aitziakiarekin baita ere, iragarki batzuk sartzen dizu, baina ez asko. Bueno, vale. Hori iragarkiak orokorrak zirenean, ez hitzaigun asko importa, zen azkenean, ni serie bat edo pelikula bat edo programa bat ikustenen naiz, eta hemen 6 minutuko publizitatea sartzea pixka bat molestatzen zaitu, baina hasta aquí.
Baina interneten publizitatea hasten denean, eta zu esan duzun bezala Googleekin, Googleek aztertzen duela, kontsumitzailearekin nola konportatzen den, bere jarduera, bere harrera eta tal, eta hori guztia ja publizitate pertsonalizatu batera heltzen dira. Eta hori ja ukitzen du, zuk esan duzun desala, pribautasuna. Orduan, iragarki hoi guztiak, eta berdin zait, politika, ekonomia, kirolak, nahi desuna, guztiok bizitzen dira pizka bat edo asko publizitatearekin. Agian, arpidetza bat ordaindu behar duzu, baina hala ere, zuk egunkari bat erosterakoan, baita ere erosten zenuen prezio bat, ordaintzen zenuen prezio bat barkatu, eta iragarkiak zeuzkan, bale, ba, ez da gauza bat berria, eta ezin duzu espero arpidetza bat ordaintzeagatik iragarkiak ez izatea. Baina ja puntu bat gehiago zeharkatu dute, eta ja pizka bat zuk esan duzun bezala ukitzen dizute personalki. Eta hemen dago bigarren eztabaida. Ni orain arte ikusten nuenean kukiak onartu edo kukiak baztertu, gehienetan ematen nuen onartu. Zergatik? Ba bueno, ez zitzaidan importa, bale? Agian ez naiz bakarra, edo bai, agian izan naiz hori egiten zuen bakarra, gehienek egiten esaten zuten baztertu ez dut nahi, baztertu ez dut nahi, eta horregatik behartu diete publizitate blokeatzailearekin bezala, oda ez dizut edukia ikusten utziko zu nire sistema, publizitatea edo kukiak onartu arte. Baina eski orain, ikusten dudanean, hori balio ekonomiko bat daukala, ordain ja ez zaita inbeste grazia egiten onartze botoiara matera. Beitu, orain arte, ematen duen doainik, baina orain alternatiba ordaintzea denean, esaten dut. Claro. Txoin momentu bat. Hau da, nik onartzen badut, zuek dirua irabaziko duzuen irekin? Baina, hori ja gertatzen zen, baina niri ez zitzaidan inporta zen hor zegoen nire baztertuen botoia. Edo zein momentuan eman alnion. Uste dut kontua dela eskubide bat... Pandora kutxa nire ustez hor pizka bat ireki duten gutxienez nirekin. Agian jendeak esaten du, tontakeri bat esaten ari zara, baina... Nire txat da eskubide bat izateko edo eskubide hori... Bai, praktikara eramateko... Presio bat jartzen. Ordaindu behar dut. Bai. Ojo, Ojo al tema. Baina, bueno, a ver, baitare, esan godizut, ez dela berria, gogartuko duzulako ministro bat deitzen zena, José Luis Ábalos, esan zuena... Bueno, kontuz, ez esan hori, ez dakigun orden, ni ez dakit, ez duten zun izen hori nire bizitza osoan, ez dakit. José Luis Ábalos, esan zuen, Konfunditu zara. Etxe bizitza, eskubide bat zela, baina baita, merkatuko balio bat. Orduan, en fin, hor ja autesi berdina jarraitzen du, no? Osea, pribautasuna bada zure eskubidea, baina eskubide hori aurrera eramateko ordaindu behar baduzu edo ez, ja beste kontu bat da. Oh, en fin, niri asko kostatzen zait kontu hau, en fin, onartzea nire bizitzan, egia esan da ere, azken hilabetetan, ja, webunetan sartzerakoan eta bar, esaten diot onartzea, baina leio pribatuan batean nahuelako, ordu, ze datu eskuratuko dituzu, nigaz? Zero. Leio privatu horretan ez daudaturik. Eta alternatibak badaude, horrelako alternatibak, adibidez, zure nabigatzailea, batez ere Firefox. Firefox erabili, mesedez, Firefox ona da. Firefoxen jartzea, nabigatzailea izten duzun bakoitzean datuak ezabatzea. Hori baita ere posible da, orduan. Ba bueno, horrekin banaldi oso onertzea ez dagoen ez daturi, pues pizkat berdin zaizu, historial hori ez dute topatuko. Orduan, baina claro,
Efectivamente, han abierto la caja de Pandora. Es que presio bat jartzen diotenean zure eskubidei. Beitu, hau da pizka bat off topic, baina entzun dut aste honetan. Off topic, programa honetan. Sare sozialetan. Teknologiari buruz doaz dauka zer ikusirik. Sare sozialetan entzun nuen ez dakit zein enpresa... OpenAI-ko presidentea Sam Altman daudela. Zure iris eskaneatzen zuten, bai. Eta dirua ematen zuten kripto txamponetan. Of course, eta esen Bitcoin, beraiek egindako kripto txampon mota batekin, baina horrelako gauza bat ja juju ematen du. Orduan, zure irisa saltzen edo zure irisaren datuak saltzen dituzu. Ordainketa baten trukea, hau da, ja, esan ez. Vale, baina horrek zer esan nahi du? Horrelako datuak ja ez direla zureak izango, enpresa hoiek izango du datu base bat bere jabetzarekin, hau da, zuk izango dira zure datu hain pertsonal, beitu, irisaren, bueno, ez dakit nola funtzionatu den, baina da ja, huella digital bezala, ez da, zure pertsona identifikatzeko modu oso fidagarri bat, eta horrelako datu bat eman alduzu, eta ze eskubide ematen diezu zurekin zer egiteko? Enpresa ditzen da WorldCoin. WorldCoin, bai. Eta gira da, Sam Altman, ChatGPT-ren sortzaileak egindako enpresa bat dela. Eta berrietan, azken egunetan egonda, Euskadiko Merkatal zentroetan agertu direlako, bai. Irisa, eskaneatzean horren truke ematen dutelako efektibamente bere kripto txamponaren kopuru bat. Bai. A ber, hau claro, ze datu ni egia esanda ez dut ikusi eta ez dut honi buruz gehiago begiratu eta ez dakit ze datu eman behar diren. Claro, zure datu pertsonalak eman behar badituzu eta zure irisaren irudia edo bere representazio matematikoa berdin zait zure pertsonarekin ja erregistratuta geratzen bada, hau nahiko arriskutsu izan like. De hecho, duela gutxi Europako ez dakize entitatek esan du a ber kontuz ez, debekatu du fitxajeak, laneko fitxajeak egitea zure behatzarekin. Bai. Claro, batez ere, hori, datu biometrikoen erabiera oso justifikatuta egon behar delako Europar Batasunean. Orduan, nire ere hau egia da, kezkatzen nahuela, ez du jarri gidoian, ez du dalako sakonez ikertu, baina ez que justu momentu horretan pribautasunaren eztabaida zela eta gauza bat ja ez que zuzenki presio bat jartzen diotela. Zeren, zure pribautasuna papizka bat alde batera usten duzuenean, baina ez dago presio bat edo zuzenki ez dute esaten ordaindu edo ordaindu ez edo doainez edo horrelako alakara ez duzutenean esaten, pizka bat ez duzu kontzientzia hartzen, baina ja zuzenki presio bat jartzen diotenean zure pribautasunari, orduan uste dut jende gehienak esaten duela espera, itxo un momentu bat. Claro. Zango dizut, Borja, antipodcast batean bilakatu garela, ja, momentu honetan, ni ja, ordu erde honekin konturatu naiz. Lehenik eta bain, teknologiasko podcast batean, teknologiaren izan da, ia, gutxiena, baina beste partetik, teknologiako podcastetan normalean, ze ondo, ze, que innovador, Sam Altman, ai, guru, eta ez daki zer, eta gu hemen, hasi gara, esan, bueno, a ver, lo de rechazar y pagar, puta mierda, Sam Altmanen, movida hau, puta mierda, eta urrengo berriarekin, ja, apostua egiten, suposatzen dut, postuko garela, Apple, izun bat, bai, baina ez que gu abantaia oso garrantzitsu bat daukagu. Sam Altman ez gaitu ordaintzen, ez da Apple-ek ere, ez da, bueno, hemen... Zaiatu ginen Euskaltelekin zerbait izatea, baina ez daukagu. Ez, ez duen... Eta horantxe eta barboi buruz jogu. Bosta xola, ez dugu ezer galtzen denbora alde batera. Bauri, antipodcasta gara.
Zer polita gure Europar Batasunaren sintonia Ned Barnerrek egindakoa. Ez dugu asko komentatzen, baina bai, bai. Sintonia hau duela ja 10 urte edo lako zerbait nire gaueko delirio bat izan zena. Bilakatu zen sintonia oso polit batean, 8-bit, 8-bit estilo honetan, eta nahiko gustatzen zait. En fin, Financial Times esan du Amerikako estatuatuetako enpresa teknologiko erraldoia zein Apple kasu honetan, bere nagusitasunaz abusatu omen duela streaming bidez eskaintzen dituen musika zerbitzuei lehentasuna emateko. Konkretuki, bueno, ez du Financial Times esan du Europar Batasuna 500 milioi euroko izuna jartzeko prestatzen ari dela Apple-i, esan dugun bezera. Zigor handi hori Europar Batasunak Apple-en aurka jartzen duen lehena izango litzateke, Europako Batzordeak monopolioaren aurka irekitako ikerketaren emaitza izango da. Ikerketa horren ondorioa izango da enpresak erkidegoko leia arauak urratzen dituela, eta egunkari britaniarren, nekien Financial Times britaniarra zela, begira. Esan duzu Amerikako estatu batuan, baina ez. Ez, Amerikako estatu batuetako enpresa zen Apple. Vale? Financial Times egia da britainarra dela. Vale, martxoaren hasieran iragarriko duten neurria, ordun pizkat aurreratu gara, bueno, zurrumburrak pizkat aurreratu gara. Zeri buruz dijo a movida hau? Ba, ikerketa Spotify 2019an egindako salaketa baten ondoren bultzatu da, eta Apple-ek denda virtuala bere Apple Storean erabiltzen duten aplikazioen garatzaileei esartzen dizkien murrizketetan oinarritzen da. Erabiltzailei arpidetza aukera merkeagoen berri ematea eragozten dietelako. Spotifyren kasuan, adibidez, momentu honetan 2019an Spotify hartu nahi bazenun iPhoneko aplikazioaren bidez 130 gehiago kobratzen zuen Spotify esaten zuelako Apple-i kopuru hori pasa behar ziora. Webunearen bidez arpidetzen bazinen, ba, prezio normala. Baina horrek ez zuten esaten. Claro, hori ez zuten esaten, ordun, ba, bueno, ez zuten esaten batez ere Apple-ek jartzen zuelako horri buruz, hori konkretuki ezin zela aipatu, ze zatiketa egiten zuten ezin zela aipatu aplikazio hauetan. Guztio gogoratzen dugu Epic Gamesen kasua, Fortniterekin. Hori da, beste ondorio bat. Kasu horren beste ondorio bat, edo beste derivada bat, esan genezak. Epic Games ireki zuen bide hau, meloia, eta bere atzean, ja bere momentuan kontatu genuen, Epic Games ez zela, kasu honetan sartu nahi zen enpresa bakarra. Batez ere, Spotify edo arpidetzarekin funtzionatzen duten beste plataformak, adibidez Tinder. Uste dut Twitch ere honetan sartu zela? Ez nago ziur, baina posible. Tez, azten zen bat, basegoen, uste dut Tinder zen zela. Bai, Tinderen nabai. Orduan, klaro, Europar Batasunak eta kasu honetan Europako Batzordeak beti bi aldetik doa, batetik leiaren kontra joatea eta bestetik kontsumitzaileen eskubideen kontra. Eta hau, kasu honetan bien kontra doa. Bai. Orduan, Apple-ek bere Europako lehenengo izuna jasoko du, begira, Microsoft bezala duela 15 urte. eta hortik aurrera ez dute bat ere gehiago jaso, ez da Microsoft? Lehena, baina ez azkena. Lehena, baina ez azkena izango da Apple-eko leloa hemendik aurrera, Europar Batasunaren estrategian eta negozioa. En fin, menuan beste gauza batzuk ditugu, ze nahi duzu komentatu orain, Borja? Ba, bueno, zu kontatu duzu Orange eta Masmobil zerbait egin dutela, eta... Ai,
zerbait baino gutxi. Aipatu beharko dugu. Hemen Europar Batasunaren berriaren sintonia jar genezake. Europako batzordea. Europako batzordea Europar Batasuna da. Bai. Vale, orduan sintonia jarri dezake, baina tu jarriko. Kontua da, ba bueno, Europako batzordeak baimena eman duela Orange eta Másmóvilen bateratzea aurrera eramateko. Gogoratuko dizuet pizkat movida eta pizkat aurrerago ikusiko dugu ere. Kontua da, Orange Másmóvil berri hau martxoaren amaieran hasiko dela martxan, 18.600.000 euro inguruko balioa daukan enpresa paperean eratuko dute. Espainiako merkatuan lehen postuan egongo dira bezero kopuruari dagokionez, baina telekomunikazioen arloan fakturazioan batez ere bata handiena esan Borja, aurpegia dauka, esan ez, estás a punto de decir una grande y libre, ez dut esango. Telefónica, badakigu, gaindit, garaia dela, kontu hauetan, ordu, ba, Telefónica lehenengoa eta handiena. Uh-huh. Orange eta Másmóvil, por cierto, Másmóvil, kakotxen artean Gipuzkoar jatorrikoa eta ja badakigu Euskaltel erosi zuena. Espainiako estatuko merkatuko bigarren eta laugarren enpresa handienak dira eta, bueno, komentatu dugunez, Europar Batzordearen baimena jaso dute. Konpainia berri hau, momentuz ez dauka izena eta momentuz ere ministroen kontseiluaren oniritzia jaso behar du, baino egia da konpainia honetan egingo dutena azken finean izango da operadore berri bat sortzea, ikusiko dugu ze markarekin, haien aktiboak eta ekipoak eta bar kombinatuz, eta printzipioz ba zerbitzua emango diete operagailu berri honekin, 7.3 milioi bezeroi banda zabalean, 30 milioi bezeroi mugikorrean, eta 2.2 milioi bezeroi telebistan. 30 milioi bezero telefonoan, telefono mugikorrean, da gutxi gora bera, merkatuaren irura ordena izatea, mugikorretan. Mm-hmm. Bai. Gutxi gora bera, así haciendo números grandes, mm-hmm. Ya da, pertsonak baino, barkatu, bai, pertsonak baino mugikor gehiago daudela eta gauzaik, baina bueno, en fin, hau da batez ere kontua. Joint venture bat egin dute, horrela, bai, nahi baduzu jakin, eta azkenean, edo azken finean, merkatua horrela geratzen da, alde batetik Orange eta Másmóvil bere joint venturearekin, bestetik Telefónica berriz, ez dakit zergatik batzutan esaten duan Telefónica eta bestetan Telefónica, ez dakit, berdin da, Telefónica, eta ez Telefónica, Telefónica inoiz, eta beste Telefónica, oi ama, bere aldetik STC Saudi Arabiako telefonia enpresa publikoaren sarrera badauka hor kesisi kesino, Espainiako estatuaren onarpena ere jaso behar dute, eta sepiak ere haber sartzen den edo ez, sepi da Espainiako gobernuko inbertzioen enpresa, uh-huh, basikamente. Vale, pizkat, entitatea, es sozietatea, es Sociedad Estatal de Participaciones Industriales. Egia. Eta beste partetik, sektore honetan daukagu Vodafone, zegonak erosi duena, baina baita ere onartzeko dago operazio hori, 5.000 milioi euro gastatu ditura zegona Vodafone erosteko, garbitzeko eta saltzeko Euskaltelekin egin zuten bezala. Uh-huh. Así que horrera daukagu bakoitza bere saltzak dauzka. Bakoitza bere saltzak dauzka, baina egia da gaur egun momentu honetan usaintzen duen gehiena Orange Másmóvilekoa da. Gainera, biek marka asko eta bezero asko dituzterako. Osea, mm-hmm. Másmóvil bakarrik dauka una cartera de marcas, osea, ikusteko da haien webgune korporatiboan sartzen bazarete, bere egunean egin genuen hemen ere, ikusten duzu Euskaltel, Guker, Telecable, Másmóvil, Levar, Aliko, dauzkate 1.000 milioi. Eta Orange bere
partetik dauzka Orange, Simio, Jastel eta beste... Ah, baseukan Republika Mobil eta bar, baina horiek ja itxi dituzte, orduan... En fin, bezero asko izateaz gain, baita ere marka asko dauzkate, eta ikusiko dugu, aber, marka berria egiten badute operadore honetarako, edo mantentzen duten Orange, logikoena izango litzateke Orange mantentzea, eta soberan dauden batzuk kentzea. Uh-huh. Así, por ejemplo, Jastel, fuera, Virgin Mobile, fuera, Guk, fuera. Por ejemplo, eredu bat jartzearen. Orduan Guk bihurtuko da haiek. Guk bihurtuko da inork. Hori da nire iritzea. O sea, azkenan, hemen... kuadrante bat egin behar da, azken, operadoren estrategietan, Orantxeko kasuan oso argi ikusten da. Ze hiru merkatu estaltzen ditu Orantx bere hiru markekin? Premium, low cost eta erdikoa. Premiumean daukate Orantx, zer da Orantx? Bueno, Orantx da marka, enpresa handia, zerbitzu, oberena, telebista eta ez dakizen bat zerbitzu osagarri ematen dituena. Gero dau, Simio, gauza, simpleak ematen dituena. Ertaina, bezala, es, definitu dezakegu. Ni esango nuke low cost. Eta erdian daukazu Jastel. Ez, zuk esan duzuna, Jastel kasuan, Jastel, basiko edo ertaina. Jastel izango zen, kategorizatzu normala, ertaina, hau da, ez du presio merkeenak ematen, baina bueno, zerbitzu ona eta hor, eta merkeena da Simio. Orduan, marka estrategia bat egiteko, azkenean, hiru satitxoiek dauzkazu, eta gero, beste kontua izango leikela, lekua, ze komunitatean eman nahi duzun zerbitzua. Orduan, niretzat, puzle hau osatzeko, geratuko nitzateke, Orange, Masmobil eta Simiorekin, eje horretan, eta gero, herrialdeetan Euskaltel R eta Telecable. Beste guztiak fuera. Así tal cual. Si acaso igual beste marka bat mantendu nahi duzu, atzerritarrekin pizkat fidelitate gehiago daukasulako, ba jo que se levara. Adibidez, lokutorio guztitan saltzen zena eta orokorrean atzerritarrekin fidelizazio gehiago daukana. Vale. Baina eske amabos marka izatea, en fin, ondo dau kompetentzia, baina eske azkenean hau ez da kompetentzia, da kompetentzia faltzua, da kompetentzia irudi bat egitea. Eske azkenean Orantxi, edo bai, Orantxi, berdin zaio Orantxeko bezero bat izatea, edo Jasteleko bezero bat izatea. Kablea berdila da, zerbitzua, kakotxen artean, ezagarri berdina badauzka, oso similarra izango da, orduan. En fin, ba hori telekomunikazioen merkatuan, gutxi. Ba, Europarekin nahi baduzu bukatu, Europako kontseiluari buruz hitz egingo dugu. Ez dela Europar Batasunako kontseilua, hau da, ez da Europar Batasuna, baina Europan gertatu den gauza bat. Zeri buruz? Lehenengo... Baina hori beste tarterako. Tarte honetarako konkretuki kontatuko dugu ordun giza eskubideen Europako auzitegiak, baina, a ber, hau ze da, Europako kontseilua ez dut ulertzen. Uh-huh. Egunen batean egingo dugu bideo bat bakarrik YouTuberako saltzen Europako entitate guzti. Zu ikusi duzu barkatu Spidermanen memea. Hor, Europa, Europar Batasuna, Europako kontseilua, Susana Europa. Europar Batasuneko kontseilua. Europar kontseilua, hau da, eta guztio gainera erabiltzen dute bandera berdina, hau da, bandera urdina, 12 sartxo horiekin hor jarrita zirkulo moduan, hau da, konfunditzeko egiten dute edo. Argi dagoen bakarra eske gune, entitate guzti hauetan ez dagoela Errusia. Ez. Hori argi da. Baina zegoen. Baina bazegoen. Bazegoen. Bueno, zer da Europako kontseilua? Batez ere. Beriego, Borja. Berrira zuzenean joango gara. Baina, jendea jakin behar du.
Queremos saber. Barkatu. Eta orain sarean zearen, Europako kontseiluko definizioa Borja Arbosarekin. Vale, ba, Europako kontseilua, Europako 46 estatu hor barruan daukan giza eskubideak babesteko egin den erakunde internazional bat da. Eta dago izan da, Europako kontseiluko definizioa Borja Arbosarekin. Eskerrik asko. Eta Wikipedia. En fin, kontua izan da, bobida guzti honekin, giza eskubideen Europako auzitegiak ondorioztatu duela gobernuek berme nahikorik gabe herritarren komunikazio enkriptatuak eskuratzea, adibidez atzeko ate batekin bizitza pribatua errespetatzeko eskubidea urratzen duela. Zein da kasua, ba, hau sententzia hau 2017ko kasu batetik dator, Errusako agintariek Telegramik konkretuki ez bestea, Telegrami terrorismo kasu batean 6 susmagarrien elkarrizketak entregatzeko eskatu ziotenekoa, mesularitza zerbitzuak uko egin zion, argudiatuz teknikoki ezinezkoa zela agindua betetzea, erabiltzaile guztientzako zifratze mekanismoa ahuldu lukeen atzeko ate bat sortu gabe. Claro, eta ez daukate ateko atze hori. Ez daukate. Haiek esaten dute ez daukatera, eta aurragatik esan diote Errusako gobernuari ni papas. Claro, Errusako gobernuak esan zuen, bai, emaidazu, baiet, eta punto. Bigarren dokumentu, bigarren auto horri, urtebete geroago, demandatzeleak eta 30 beste 30 pertsonekin batera, auzitegi batera eramaten zuen konkretuki giza eskubideen Europako auzitegirak eraman zuten kasu hau, eta hauek argudiatu zuten Errusiako agintariek eskatzen zituzten deszifratze gakoak ematea aukera emango lukeela erabiltzaile guztien komunikazioak deszifratzeko. Errusiako legeak eskatutako baimen judizialik gabe. Gainera, venga, ya, baimen judizialik zertarako. Errusiak 2022ko irailean hitzarmenen hau sinatzeari utzi zion arren, hau da, ja ez dago giza eskubideen Europako auzitegian, baino sententzia emititu dute aurre epaitzen zen hau aurretik gertatu zelako. Bai, eta bueno, ja ofizialki erantzun bat emateko, ba nire ustez gauza nahiko logiko bati. Hau da, horrelako ariketak estatuaren partetik, edo horrelako eskaerak, hobeto esan da, estatuaren partetik, ba, ez direla legalak, bat ez ere, juten direlako pertsonen eskubide nahiko basikoen kontra. Hau da, zure pribautasunaren eskubidea, eta gainera, epaitegi batean zehar ez bada juten, ba, gutxienez, epaitegi batean ematen dizute garantia, bon, gero ere garantia horiek egon behar dira, baina eske ja ez badago epaitegia, ez dago garantiai, ez dago ezer. Claro. Orduan, nire ustez gauza nahiko logiko bat. Azkenean, ba bueno, pizkat barme bat egon behar da, ez? Eta bueno, eskubide batzuk ere mantendu behar dira. Ba bueno, honekin ez dakit beste epaitegi batzuk sententzia hau erabiliko badute etorkizunean, baina printzipioz sententzia badaukau. Oie, Borja, bukatu baino lehen, badakit ez daukaguela titulol, ja, eser, que ez nahuelako harritzen, así que ya. Ai, bueno, egunen batean kontatuko dizut zerk harritu nauen asten, kontatuko dute irratian zerk harritu nauen aste honetan erabiltzaile batekin eta ireki duen tiket batekin. Ez dizutu orain kontatuko? Bai, kontatuko dizut egunen batean. Kontua, zer gertatu da, zer gertatzen ari da Apple Vision Proekin ni
gaiu horri horretaz maite minutan abuela eta hainbeste gustatzen zaidana eta oso oso erabilera logikoak dituena sare sozialetan, osea, babeitu, ez da kasualitatea Inigo, sare sozialetan Vision Pro sarietako jabeek esatea $3,500 itzuliko dituztela azken egunotan. Bere nestei bidaia amaitu da. Apple-ek aukera ematen dizu edozein produktu itzultzeko, ba, erosketa egin eta malau eguneko epean, ba, de evoluciones de toda la vida. Eta Vision Pro erosleen lehen enboladako, ba, un horretan bertan gaude. Noski, zergatik, ba, erosotasuna dago itzultzeko arrazoi aipatuenen artean. Jendeak esan du, entzungailuak buruko mina ematen diela, eta mugimenduko gaixotasunak eragiten dituela. Gailuaren pisua eta gehien aurrealdean kargatuta egotea beste kexa bat izan da. Eta Inigoren gustare burua momentu honetan claro, katxarro bat zu hemen, burua egiten ditu. Bai, ba, bueno. Ala, bera. Be, konkretuk di, debertxeko produktuen arduradunak esan zuen uste zuela gaio erabiltzeak odol odi lehertu bat eragin ziola begian. Ja, hostia. Madre mía. Bueno, ba, hori, hori da. Realitate virtualaren etorkizuna. Bai, ni esango dizut gauzatxo bat, así ya derrajada total. Hala. Horrelako gaiuak... Su Apple Vision ez duzu erosi. Ez dut erosiko, eta gainera uste dut... lehenik eta behin, ni arraro izan naiz eta badakit kontzeptu batzutan agian zorrotz egin naizela, baina leku, batez ere leku publiko batera joaterakoan aurrez aurreko kontaktua pertsonaren begiak ikustea niretzat uste dut nahiko importantea dela. Hau da, en fin, nahiko surrealista iruditzen zait komunikazioa egon arren ikustea adibidez tipo bat youtuberra deitzen dena Victor Abarca, gaur ikusi dut bere bideo bat Starbucks batean kafe bat eskatzen. Bai, pertsona normala izan leike, quiero decir, kafea hartzen du eta bar eta ez dauka arazorik de en fin, momentu sozial horretan, baina eske kafea jartzen dion pertsona ez du bere begiak ikusten, es que me parece surrealista. O sea, zure munduan sartuta, azkenean, errealitate virtualaren kontua dela hori, zure munduan sartzea, baino, kalera soaz kafe bat hartzera. En fin, nire itza surrealista. Inigo, zuzenduko ditut nire hasieran esan ditudan itza. Sí. Ofiziala da, pertsona heldu bat zara. Bai, bai. Ja, Simpson aitona bezala, esos jovenzuelo! Horrela, tal cual. Old man yells at cloud. Yes. Yes, correctly. No, de... Ui. De zigiz. Claro, o sea, a ver, ni ulertzen dut zer abilera izan leiken beste testu inguru batzutan, baina, en fin, zure burua jartzea kalean tramankul horrekin, eske iruditzen zait, surrealista. Ni zion nago ere, komunikabidetan ez, YouTube-en basikoki agertu diren YouTuber guztiak Apple Vision Pro hauekin egin dutela hori, erosi, bideoa grabatu eta bueltatu. Bueno, inauteri batzuetan gauza hainpizu baino gehiago dauzkaten gauza jartzen dute. Baina inauterietan da, oza, bueno, eta aitzakia. Erosi aldizut ere telelan egiteko adibidez gaiu interesgarri izatea, jarri alduzulako pantalla bat baino gehiago zure aurrean, eta adibidez ba, hor tarte batean YouTube izatea musika pizka batekin, edo jo que se, ba hori deiak hartzeko ba praktiko izan leikela, baino hortik aurrera, o sea, kalera joatea kasko, o sea, claro, esango duzu ya, baina duela 10 urte Google Glassekin ezenuen hori esaten. Claro, baina eske Google Glassen betaurreko bat hemen gauzatxo bat zeukana. Eta gauza bat, jendea jakiteko, ni eta zu eta biok Google Glassak frogatu. Sí.
Bai. Kasu honetan ez dugu Apple Vision Pro frogatu. Hau da, daukagun informazioa da erreferentziazkoa. Ni ziur nau Apple Vision Pro hauek jarrita eta bideoak ikuseta eta nola ikusten. Frogatu ditugu beste betaurrekoak. Nola ikusten den eta hor, ba, a ber, teknologia oso interesgarria dela, esango nuke. Egia da ere, gailuak berak ez daukala ezer berezidik. Hau da, basikoki iPad baten hardwarea darama barruan eta horrek egiten du pizkat aplikazio batzuk independente izatea eta beste gauza guztietarako konektatu behar da zure ordenagailura beste betaurrekoak bezala eta jazta, ordu, claro, Spotify hor etxeko ertz batean fizikoki izan nahi baduzu oso interesgarria, baina eske bi pantalla edo hiru pantalla izan nahi baditut lan egiteko nahiago dut hiru pantalla fisiko izatea asko erabilgarriagoak izango direnak. Bai. Fijo. En fin, antiteknologiako podcasta da hau sarean zehar entzun berri duzuen. Entzun berri duzunari buruz hitz egin nahi? Zure iritzia jakin nahi dugu. Idatzi ezaguzu Twitterren gure erabiltzailea sarean zehar da. Gure Twitcheko emanaldietan ere parte hartu eta zure iritzia eman dezakezu programa egiten dugun bitartean. twitch.tv/sarean zehar. Gainera, zure ekitaldiaren edo ideiaren berri eman nahi baduzu, posta elektronikora idatz diezagukezu info@sareanzehar.eus. Sarean zehar, zure mezuen zain. Bueno, entzun berri dituzuen komunikabide guztiak itxita dauzkagu, sare sozial guztiak kendu ditugu eta imeia ez dugu erantzungo, batez ere hater guztiak etorriko direlako, sare sozial, se mierda, no se que, edo sin gauzarako, bizun mesedez, eskerrik asko. En fin, orduan ogasun publikoa etorriko da. Bueno. Ni ogasun publikoarekin nahiko ondo daukat erlazioa gaur egun. Esango dizu gehiago, ogasun, bizkaiko ogasun naz, konfidantza daukat eta guzti. Ojo. Nire mugimenduak, bueno, kasu honetan elkarte honen mugimenduak jartzen ari ditut bolondrez bat ustiget bai sistema horretan. Ojo, osea, hau importantea da, ez duten, ez denbora errealean kagotxen artean, badakite zertan gastatzen dugun dirua. Ba, gogoratu, en fin. Hilabete eta piko barru azten dela errenta kanpaina eta momentu horretan frogan jarriko duzu zure ogasunarekin daukasun erlazio oso polita. Nire errentako kanpaina normalean ere gustatzen zait bueltatzen ditetelako digurua. O sea, momentuz. Ikusiko dugu, bueno, a ver, oiko etxe bizitzaro esteagoan baita. Jarraitu bideo. Urrengoa da, ni bezala seme alabak izatea. Bueno, chico, en fin. Orduan ja, bueltatzen dizute diru guztia, pero eta gainera, barkamenak eskatuz. Bueno, egia da, ai, es que inciso aia gingo dut programa bukatzeko. Ikusi dut, gaur bertan, Instagramen, horrelako reel bat ez dakiz zen, tipo bat, esan ez, horrela egin dezakezu ogasunari zure nominaren 100% emateko. Seme alaba bat izan. Claro, zu zure enpresari eskatu aldiozu nominan retentziorik ez jartzea, seme alaba bat daukazu esento zaudelako. Win-win de manual. Claro, pues sí, baina hori ez da truko bat da legea. Lege fiskal. Hala ere ez dut guztiz gomendatzen. Hortik, bai, onura ekartzen du, baina bueno, beste gauza batzuk baita ere. De verdad, ni ya egunen batean esango dizut zua emango diot telefonari. Gainera ez izan bat bakarra, izan bat baino gehiago, claro. Orduan, familia numerosa. Claro, hiru badauzkazu, ya izan alduzu 30 eta ordaindu hipoteka oso handi bat, zeren orduan gehiago sartuko duzu. Claro, izan alduzu gero eta sarrera gehiago, exento gogo sarera. Es que de
verdad. En fin, de programa honen denbora bukatzen ari da, ja, antiteknologiasko programa bukatuko dugu. Borja Arbosa, eskerrik asko gurekin egoteagatik eta hainbat txorrada kontatzeagatik. Eskerrik asko zuri ere inigo eta entzule guztiei, urrengo programa arte. Eskerrik asko ere Mikel Carmonari ura ekarri duena. Ez dut ur gehiago behar, Mikel, eskerrik asko. Eta, hau serio bai, baita irratietan dauden teknikari eta ikospien talde gure programaren emisioa posible egiteagatik, eskerrak guztioi. Urrengo saioa, ba, beti bezala bi aste barru, eta bitartean gure movida guztiak gure webunean sareansear.eus. Eta esan dudan bezala, nahi duzuen beste gauza guztietarako, bizum mesedez. Eskerrik asko, eta urrengo arte, agur!